ni pertsonalki garai hartan, urte hartan, soldauzka egiten neon. Eta hilabete hortan, martxoan, permiso bat egin etorri nintzen, da etxean neon. Eta, enteratu ginen, irratiz. Amakin neon etxean, atiare bat zeon. Eta entzun genduen, pasaian zerbait gertatu zala, enfrentamentu bat, edo olako zerbait, eta, hildakoak ere baziala, eta komando autonomoetako zirela. Esnatu ninduen eta esan zian, Dionin izena aipatzen zutela, hildakoen tartean. Baina adinez da nahiko diskuratuta, ze botatzen zizkioten 35 urte edo ez dakitzen bazean, eta behak 21 urte zituen. Iparraldeko deiba jaso gendun, eta esan ziguten, Dionire antzala Pasaiko zean, baina ez zekitela gehiago zerra. Eta nijo nintzen Donostira, egon ginen abokatuakin, naparrak etorri zian, elkartu ginen, ez genekigun gauza asko, ofizialki ezerrez, eta, eguardialdeak esan ziguten, olioera jungar gendula, gorputzak zehatzea. Rekonozimentu egitea, eta urari izen zen, han kanpoan geudela antzeuden poliziak egiten zizkiguten keinua, mespretsuak eta izugarria zen, ikaragarria zen. Eta gero, gorputzak ezagutzea zen, gogoratzen eiz azkena sartu nintzela, beste zenide danak arrasika izian, aztu ezin dien momentu horietako. Zehazki baino gehiago zian begirazunak, zian parreite ziguten, ez ziguten gorputzak osoikan ikusi, bakarrik erakutsi zizkuduten buruak. Karo, balaz josita zeuden, 113 balaz euskaten, lau gorputzen artean. Dionik zazkan, 36 balazulo gehien, 36 balazulo. Nola da posible hori? Tirokatuta ere, nola da posible? Behin eta berriro gorpuz batei hainbeste balazulo eragitea. 7-7 bala garunean zazkan, bat bestien onduan. Hori enfrentamentu baten zinezkoa da. Etzan komunikazio ofizialik esan, etzan ezer gorputzak eta zehatuta gero, gogoratzen detena, azpeitira gorputzak eta ekartzea, azpeitiran udaletxe azpilan egon zian, eta herri guztia pasau zen aurretikan, eta ikusten oso momentu gogorrak izen zila baite azpeitin gaintzetez ekintzak udaletxeko horiek eta hiletak eta normal juntzian etzian herrian inguruan bazian, poliziak eta baina hori nahiko ondo utzi ziguten zehatzen. Inundik ez, hitz egiten dute hainbeste garai hauetan, hainbeste biktimaz, hainbeste zea, guriakin ez dira akordatu dago testigo zuzen bat, han bizi izan zutena eta testigantza eman duena. Daude autopsian txostenak, postak erabili zituzten, postak oso gertutik zartuta behar zuten, ze oso autopsian azaltzen da bezala alkarren onduan zeuden. Daude hainbeste froga eta hainbeste zea eta ez da ezer egin, ez da ikerketa judiziala ez du aurre egin. Eta hori nahi ez dalako, kasu honetan ez da aurre egin nahi eta impotentzi izugarria. Ez deu bat ere jaso. Bere garaien mozio bat aurkeztu genuen Azpeitiko udaletxean, eta Azpeitiko udalak onartu zuen akusazio partikular gisa aurkeztea kasuan, eta baino hortik aurrea ez dugu ezer jaso. Eta laguntza ekonomikoa garai hartan eman zuten horrekin, kasua ikertu zedin edo jaso genuen diru laguntza puntuala.
Bueno, deitu zitzaien, parte hartu zuten guztia deklaratzea atzaldu dia batzuk, esaten dute ezin dituztela identifikau, eta urte asko pasau diela, eta dana dia, ebasibak edo orduan etorri zian batzuk, eta esan zuten bertan ez zaudela, edo atzigin zaudela, ez zutela zuzenean parte hartu, eta horrela iskudatu nahi dituzte gauza, baina Merinok esaten du beak ikusi zitula haien arpeiak, fusilatu zituen arpeiak eta gogoan ditula, eta gai dela pertsona horiek ezagutzeko. Eta testigantza hori epailei eman dio. Eta ez da intzaile izango edo urte haietan, garai haietan zeuden polizi guzti, Donostian zeuden polizi guztiak, edo parte hartu zuten guztiak, lokalizatzea, ez zaitiritzen, borondatea berda. Bakoitzak pasa behar izan gendun, algen bezala, ni soldo area junitzan, eta sekulakoak pasa honetun, maun ez ditut azalduko, baina bizentzan oso gorra, polizia juntza, mehatxatu ninduten, poliziak ebai jarri ninduten zea tartian, zea delinkuente guztien tartian eta zea dago, pasatu nituen kristonak, baina ezan bakarrik, hemen eozein kontroletan gelditze gintuzten, vamos a hacer lo mismo que a tu hermano, eres del comando, ez dakize, mehatxuak, gu markatuta gaude. Markatuta gaude, izen, abizen konkreto batzutan, laneako bidean, Guardia Zibilen kontrol batean, gelditu dituzten, lau pertsonak gindoa zen kotxean. Eskatu zizkiguten, agiriak, orduan, este se queda, los demás pueden marcharse. Edaitu nintzen, eraman ninduten, txoko batea iskutuan inorre, etzebilen leko batean, errezilbidean, mendipuntan, aurrenengo gauzak mehatxuak hasi zian. ¿Qué te crees? Que lo que hicimos con tu hermano no podemos hacer contigo, ¿de qué comando eres? Te vamos a hacer lo mismo, te vamos a matar. Atzetikan, armak kargatzen. Eta aldarra etzan, ni pentsatzen nun, gertatzi bat zehola, tiro bat hartu eta bertan gelditzea. Handiken pixkietea, parrez astentzian, burla, irainak, mehatxua, ura boian behian, ura sartze zitzaidan lepotikan eta teatze zitzaidan beko zertik eukin induten ordu bete pasa horrela. Mendira behira, bultzabak, izugarria eta sentitzezea impotentzi osoakin. Eta inolako indolioik gabe kalindabiltza da. Eta arrokeri guztiakin, ze Bonok bere liburuan argitaratu zuen bezala, les dimos un merecido esaten du. Eta arrokeri guztiakin esaten dute. Libre die, jakitun dia, impunitate guztia dutela. Ez diotela, botereen aldetiken ez diotela inolako ez zigorrik eta ez erretorriko. Eta hori izugarria da. Hori gainetikan pasau dituzunak pasauta eta gaur egune olako deklarazioak eta adierazpenak eta guztia hori oso gogorra da. Nire atia oindala 2 urte hiltzan. Nire atiak ez du ez justiziai, ez du rekonozimentuik edukiko, ez du ezer zango. Ama, hortaz hitziten duen bakoitzean, ezin dio negarra heldu. Eta sufrimientu izen da, oso gogorra izen da, eta da.